Gertatzen ari da modernitate kapitalistaren azelazio bat eta txoke bat ja gertatzen ari da planetaren muga biofisikoekin. Eta horren ondorioak oso larriak dira eta izango dira datozen urteetan. Gertatzen ari da aberastasunaren konzentrazio bat inoiz gertatu ez dena historian, demokraziaren privatizazio bat, eta horrek ekarri duena da ongizate estatuak desmantelatzen ari direla, eta sistema politikoak edo ari dela sartzen krisi baten azkenengo hamarkadetan ikusi ez dugun. Gertatzen ari da baita ere krisi kultural bat, merkatuaren eta estatuaren gaineko kontrola galdu duenean jendarteak, herritarrek, horrek sortu du krisi kultural bat, eta jendean nolabait eusten dio edo eutsi nahi dio identitate batzuei disolbatu ezin diena globalizazioaren kontestuan edo. Eta guzti horrek dakarrena da kaosa, ziurgabetasuna eta arrisku handiko garaiak, Uste duguna da, testuinguru horretan oso importantea dela eta premiazkoa zaigula herri gisa antolatzea. Eta urgentziazkoa dela herri ikuspegi bat garatzea eta herri bezala pentsatu eta ekitea. Garai historiko honetan, gure bizitzen eta lurraldeen gaineko erabakimena da borroka fronte nagusia. Eta hori da burujabetzaren nagusia. Eta uste duguna da herri bezala antolatuz eta euskal burujabetzaren aldeko herri ekimena bizi berrituz soilik eman dakiokela garai honi edo krisi aro honi erantzun baikor bat.